Legebiltzarreko batzorde iraunkorra bildu da gaur goizean, Euskal Finantzen Kontseiluaren bileraren data eztabaidatzeko. Oposizioko talde guztiak bat etorri dira. Jaurlaritzak ez du bilera legeak dioenean egin nahi, urriaren 15 baino lehenago alegia, datu ekonomikoak txarrak direlako. Eusko Alderdi Jeltzalearen ustez, Jaurlaritzak ez ditu oinarrizko datu ekonomikoak eman nahi, defizita zenbatekoa izango den esaterako, eta datorren urteko aurrekontuetan 1.000 milioi gutxiago egongo dira. Pues nos preocupa enormemente eso. Y los presupuestos del 2013, con esa bajada de la recaudación de 553 millones, más el objetivo de déficit de otros 500 millones, 1.000 millones menos de presupuesto. Alderdi Popularraren ustez, Jaurlaritzak arazo larri badauka. Ez daki nola kuadratu diru sarrerak eta gastuak, eta horregatik ez du nahi hauteskunde kanpainan Finantzen Kontseiluaren bilera deitu, datu ekonomikoak ez jakinaraztearren. Eusko Alkartasunarentzat ere, Jaurlaritza eskutaketan dabil. Gobernuko kaja utxikutziko da, nola dago momentu honetan gobernuaren kaja? Alderdi Sozialistak ukatu egin ditu oposizioko taldeen salaketak, estrategia politikoa besterik ez dela argudiatuz. Al final, tratar de extender la sospecha de que el gobierno oculta datos. Gainera, sozialistek uste dute, aldundien erantzukizuna dela, diru sarrerak aurreikusitakoa baino gutxiago izatea.